Arraindegirik gaketan da, Jone? Ez, itxizian. Eta Lorandari geraketan da? Ez, azkena be itxi behin. Jone, ez diar dut herri edo denda jakinei buruz, baina, esan biharrek ez dago komertzio txikina zailtasunetan dela, ez? Prezioan kontua hor dauz, saltokia ondixen eta interneten eskaintza zabala, merkatu horretan norbere kabuz mobilu ikusi konparaiteko aukera hori be hor dau. Dana hala, horreik danak horre egonda, zu antropologa zara, ze beste arrazoi dau ikusten duzu apurate denda txiki honein zailtasunak azalketako, gure kontsumo eredu honeik azalketako? Esango nekena da, erruan aldatu dala komunitatea ulerketako modua. Mugikortasuna erraztu danean, garraioa erraztu danean, ekonomia be aldatu ina. Gure lanbideak aldatu ina, eta esaten moduan, baina herrixan lan eta bizitzia ez da izamurra. Lehen bai, den danok oinatin lan egin geben, eta danok oinatin konsumitin geben. Bateroia zen bi gauza dira. Nik uste dut galdetu ezkero, danok gurako dekela oinati bizi bat, komunidade sensazio, komunidade hori injartu gura dauen pertsonen autua izan beharko litzakela bertako pertsonei lan bat emun, eta hori guztiz bat dator, bertako komertzioan erostiarekin. Ezin leke beste modu batera. Bertako komertzioan konsumitia, argi dau, merkatari izendako onura da, baina danondako da azken finean onura, ezta? Azkenean nolabait hori bueltan datorrelako baita herrira, ezta? Guztiz. Neri askotan atentzio deketan duztena gauza bada, oso gutxila topako duzu kale baten zerbitzu bat edo denda bat. Horrek segura dago esatia. Ez dagoela isolamendua biaketan, batek beste badakar, beti. Orduan, komertzio egotiak komertzio geixau sortzen dau. Gaina, kontuatu garragena da, komertziari moduan jarduten dagoen pertsonan ehuneko handi bat emakumezkoak diala. Eta emakumezkoak, gaztia painoia piti bat heldu hauak, ez? Kontuatu garragena da, heldu horiek gazte zianian, agian ez ebila euki ikasteko errastasunik, legez ez familixan etxako hilako hori babesik ez ebilako euki ez, edo, orduko gizartiak bultzatuta, erabaki ebilako adibidez, ama izan eta etxian, etxeko lanetan jardutia ez. Aldiz, garaixak aldatu dian einean, komertzioa da eurandako aukera oso on bat, euran gaitasunakin bat atorren lanbide badalako, eta gainera, etxaulako esaketan, beste lan batzuk esaketan den moduan, titulo bat, edo esperientzia bat. Orduan, esango duten moduan, kontuatu behar gara, ze pertsonari mutixauen lana. Eta pertsona horrekin, gizarte moduan, zor historiko badako gula. Emakume horrekin guk zor historiko badako. Bere garaixan, ez legez, ez sozialki, etxako hilako babestu askok, euran nahixa zan lanbide hori eukiteko. Orduan, gaur egun, ingeken gutxienekua da pertsona horrek, bentsat, babestu eta pertsona horreri albidetu, bizi alitzate eta lan bat eukitea, ez? Eta, horrekin batera, zu galdetu ezkero edozein pertsonari komertzioak zehera egiten dauen, esangotzuna bizitxasuna, ez da? Baina, bizitxasuna, entzutez emuten da oso gauza, ez da, baina, lurrera karretia, oinarrizko gauzak dira. Dana da, kale zaindu bat bai instituzioen partetik, komertzio badagoen kalian, ziur egon instituzioak begisa hor dako hila, ez? Orduan, zainduta hongo da, normalean ederra hau bai, seguru hau. Azteko, jendia da bielako, komertzio dagoelako, eta bai, merkatarixak eurak, bai, bezeroen artean, sortzen den fanetorri horretan, segurua da, batez be, pertsona nagusian dako eta aurren dako, ez da? Orduan, etxera bidean, eskolara bidean, aldetu ezkero, nahi xeuko daue kale horretatik pasau, eta ez kale gutxu batetik, ez? Zer pasaiken dela be,
asko zerozu sentitzen dialako, laguntzia eskatu. Ez auketan dagoen jarritan artean, ez du sentitzen garilako. Jarri dugu, hola xe da. Bueno, eta arategisak danak itxuzian? Bai, baitxa, itxitxa. Eta fruta dendak? Bai, danak zarrauta. Salerosketa idaukizunez, Jonez, zer esken egiten dugu? Denda txiki batek, dendarixak, beste merkatu batzuekin alderatuta. Nik bi gauza azpimarratuko neke. Bat, gertutasuna, hau da, zure biharretara egokitzen den produktu bat emungo dutzula edo, eta horrekin lotuta dago, baina merkatarixak badakila zesaltzen dauen. Eta badaki ze aukera dakon, ez da, orduan, zuk esan altxatzu, ez nire itxaguztatzen mangamotza, baina hola dana, edo itxaguztatzen testura konkretu hori, edo itxaguztatzen arraedunak, itxaguztatzen esateako eta arazo hau. Fanzatezu bereztiasun horrekin, ez auketan ez duzun leku baten, digitalki erostera, ez? Askok ez dago konektatzen. Ez dago konektatzen, izan badakise gero devolbidun beharko dagoela, ordan, aldiz, esabatzuten moan, merkatari batek badaki, gainera ekarten dauen produktuen normalean anitzak izaten dira, ze badaki xei, aniztasun hori existiken dela, ordan, irakusten dutzu, aukera ezberdinak. Eta gero samurtasunak, etxera probatxera bateko, horreidanak dira, herri baten bakarrak ulertu lehizken tratuak. Hiri baten ja ez dienak ikusten, ez? Eta hori dana oinarritzen da, konfiantza baten, eta askotan fidelidade baten. Zu, niri konfiantza horien mutean truke, guztago izaten urrengo baten be, ez? Bentsat begiraketara sartzia, ez? Nik zer dakoten, eta, hori da topaulekiena. Argi dago Jonek, kontsumitzaile moduan botere bat badakugula, nahiz ez dakit beti hartzen garen. Horri buelta emun da, gure autuek edo gure konsumo moduek eta badakoia eragin, ondorixo jakin batzuk, haian guk konstiente esan arren, eta askotan haian maila teoriko baten eukieken printzipioen kontrakuak edo areikin zerikusirik ez dakoinak bultzatzen ditugula azkenean gure ekintzekin, gure konsumo moduekin, ez? Alaxe da, azken aldixan eta 2008ko krisiaz geroiztik batez be presioari mutixaben garrantziak, markaiken dugu komertxikinen egunerokoa, baina oso ez du, ez? Eta batez be, debagoiena baieran kokatuta, eta hemen industriak dakon pixua kontutan eukita, niri kontraesankorra pentsakizat guztiz ez, dauen maila ekonomikoakin eta industrian dauzen konbenio, dauzen lanerako samurtasunekin, gero pertsona horrek adibidez ez eukitia jarrera hori edo eskuzabaltasun hori merkataritzakin, ez? Empatia hori edo, ez da, azkenean? Bai, eta gure izati adibidez, zapatu arratzalde baten erostia. Zapatu arratzalde baten, zuk industrian lan egin balin baduzu, ze kobraken duzu. Gehigarri bat, ez? Galdetu xatzu komertziari horreri gehigarri bat irabazten dauen, kajera horrek zenbat irabazten dadien zapatu arratzalde baten lan ikearen etxako interesa egin datu hori, ez? Zergatik badakigulako injustua dela. Baina artean ben nahi du, zapatu arratzalde baten, gure jarrerak berpentsatu behar dugu eta hor dauen oinarrezko lemia edo da, zuretako estasuna gura bestian dako bez dezio, ez? Eta nik uste dut hori dela azpimarratu behar dana, ez? Gero gainera, uste dut oso gizon eta autonomo ikuspegitik hasi darela danok bizitzen bebaiz, baina ez gara konturaketan dela, ez gara konturaketan, danak ez dakula gaitasuna kotxi hartu eta ez dakit nora fateko erostera, edo ez dakit saltokia onditan, ez dakit zenbat metro ibilteko, ez dakit ze gauza hartu alizateko, edo interneta ulertu eta kudeatu alizateko, ez? Orduan, esan dut zuten moan, agian heldua garenok eta badako uno jakintza hori guretako samurrena da, baina ez gara konturaketan da gabiltzera kalte izugarri bat iken, bai aur eta bai nagusisei, ez? Eta baita migratzaileiri edo egoera zerradoxean egon aldian beste pertsona batzuri, ez? Gabiltzerako dana digitalizeiken, dana zaila ubirketan eta dana despersonalizeiken, ez? Fruta dendarik, gerena? Itxitia. Arropa dendak?
Ba, bez. Zapatixak? Txilla. Bai, hori gainera bakitu zer da, gaztepen zabala hau eta Fin de imate hongoa. hori gainera alduak Borre betxie behin. inkomodoa, beste da, ras hartu eta jazta. Arrendegirik eraketan da, Julen? Ez, danak itxita. Arrendegirik eraketan da? Persiana botan. Eta okindegin bagatuko da, ba. Fin de isabe, ito. Eta arropa dendarik? Ezin izan egin agoto. Bueno, jone, nahiko panorama eskasia gatu zeako maizan. Dana ala, ez da gizela ikusten duzuzuk, etorkezuna. Ba, ni baikorra naiz. Nik uste dut konturatuko gaiela danon onuratik bihar-biharrezkoa diala gertuko komertzioak, ez da. Uste dut gaina, gero eta jente gehiago apresiakin dagoela bai, gertuko, gero eta jente gazte gehiago, esango neke gertuko tratu hori eta gube ikasten gabiltzela, ez da, gure gurasuan bide hori orduan. Esango nekena hori da, hori, zerbitzuak ze prezio dakon eta zerbitzuak ze kalidade dakon konturatuko gaiela eta prezioen jakingo dugula. Bai, gero datozena hiri begira eta bai puri zainketiatuko kuxakun pertsona nagusisei begira, ez da? Ez bakarrik gure begira. Izartean jende gehiago bizela hilako. Ia ba, hola zean. Eskerrik asko. Vale, zurei. Garki. Oso ondo, listo. Venga, ba. Eskerrik asko, jene. Bueno. Vale. Movimiento. Bai, bete eta ez. Vale, jene. Venga, ba, egongo gara, ne. Venga, agur. Bueno, listo. Ze, Julen, ondo fanda azkenian, bai? Ondo, jonekin oso ondo. Zu, ane, gauza bat, fan aurretik horrek kusete zapatia atzu guzturia, eskapatzen da, jake etorri nizen, konpatxa dingo irne, etxa. Oso ondo. Biarrago eta... Ze numero dako zuzu? 43. 43. Gris batzuk edo... Ikusi duzu, bale, aber, ontsen eta kotzuk eta, aber, ze mauz, behitu. A ber... Zu nekane gure oso fan jasoten ja gauzak edo bitartean. Aquí... Behitu. Zuk uste esan dozunak diala honek, grisak. Hortxek. Bai. Gero dakozu antzeakoak, beltzian bebai. Vale. Eta gero berdean bebaita. Gura oso probau eta... Bueno, grisa proba, eure guztien xea geixen, da gau estela... Oso ondo. Gaina oso jasen mogan, ez da? Oida. Bueno. Zera, anima usa, jarraik eta familixako den egin. Ba bai, anima binez, betian gustau izan xeat, dendia eta dendako lana. Eta, ba bai, azkenian... Zenbarren generazioa izan zen? Bada, laugarren belaunaldixa, bai. Eraieben bizabueluak eta geho egon zian lanian nire amama, tia Angeles, eta geho ja Kristina eta nire amata. Tia esan duzula, nik anekdota txikina egineko hemen, ez da izetan gabizen zapatiak egin dut gora eta ez eta balkoian gatu zuten hor kalalta zapatia eta zure tiak Angeles ikusi. Eta torre zan alpargata batzuk egin, eta txikira etxaino jateko. Ez que artista bazana, bai. Zerbait izatzu, nik uste? A ber, zutitu? Oso ondo dagoatela, Ondoak oso, bai. Bai, gura limu zubiratu espilluan edo. Bai, egisa esan Tia Angelesa graziosa bat, autentikia esan, bai. Eta, bueno, haren bidea jarraitu duzu orduan. Bueno, ez da samurra, ez da samurra. Egoeria ez da samurra. Ez hori da, azkenian... Baina, bueno, tradizio bada eta nahi penia muteo olako denda bat izteia. Azkenian hainbeste urteetan fanda negozio bat, eta azkenian nahi guztau gisa lana, eta gurot, bakitzu honek, aurrera eta denporak aldakorra izaten da, ez? Azkenian
dependikin du bai, gaur egun erosten da neriakin. Ze joera duzen ez da azkenean. Honetxe, baina kompri guztot zingotan, tornez diru bai, lanea tornez eta tote kartera, eta ez ekarri. Bueno, lasa, itorriko zabixar, problema bai, eta paguko zuk,